Kirola izango dugu jarraian saskibaloia, zehatzago esateko, Xabi Urtzelai dugu hemen, ongi etorri Xabi. Atzaldeon, Larraitz. Bueno, Armaiatik saioan astelenean izan genuen aukera ikusteko Mondragon Unibertsitateko neskek nolako finala jokatu zuten astebukaeran eta nola lortu duten lehenengo nazional mailarako igoera hori, Armailak gainera topera, Iturripen, Arrobiko gaztetxoak ere bertan, pozik egoteko moduko lorpena zalantzari gabe. Bai, eta horretxekin gainera hasi gauen Armaiatik saioa, ondo emerezitako lorpena bihardan moduan ospatzeko izen zalako, eta ondo dakixie Iturripen zer gertatu zen, bertan batu zienek domeka iluntzian, eta ez bakarrik domekan, asteburu osoan giro ederra izan dalako Iturripen lauko final horren bueltan, baina behin igoera lortuta astebarruan hitzordua egin dugu, asteburuan bertan protagonista izan dien hainbat lagunekin, batetik entrenatzailea Iñaki Ogara Arri izan dugu geurekin, eta horrekin batera zelan ez, kantxan, izerdi baten lorpen hori lortu zuten Izar Bediarekin eta Ane Arrillagarekin. Eta asteko entrenatzaileari Arriri hauxe galdetutakoa. Ia atzean itzu dituzten dagoeneko lasaitu diren domekako emozio uholde, sentipen eta besteak beste baita biharamun hori ere atzean utzi ote duten. Atzean izteko denbora gutxi, bueno, gure taldearen denboraldia amaitu egin ja, bai txikinen, alebinen, kadetien entrenamendu jarretzen da hori, eta atzo egurrean ibili ginen berriro, así que denbora gutxi disfrutatzeko ez, garaipenaz, posik ikusten da, egon zan giroa, eta taldiak lortu dagoena ez tala izen txikin, eta ondinon be, dana barneratzen ez. Xabi, oraindik ere Irribarrea aurpegitik hendu ezin gadabil. Bai entrenatzailea eta baita jarraian datozen protagonistak ere, Izar Bediak ere nabarmendu digu berezia izan zela domekakoa. Bai, oso berezia, gainera holan Iturripe hainbet eta jasotzia, kristoneko ilusioz jokatu gauen da, ja esaten gauen jazta, ja finalera aldu gane, oin bakarrik geratzen da disfrutatzea zale guztiak etorri dela Iturripera animetan eta hortara etorri ginen, eta nik uste lortu gauela. Niri politzenan nik uste iruditu jatela umiena zela etorri zen gero gurekin zelebretan dana, izan zen emoziona bezustan dana. Eta gainera azkenean zu behar sentieraztia erreferente alako neska gaztien dako gai, azkenean zuretako gai da, ez? Izan ere horixe da, Arrasateko saskibaloi taldeari urtetan falta izan zaiona, ezta? Senior mailan erreferentziazko talde bat. 2014an hasi ziren emakumezko gaztetxoekin, neskatilekin saskibaloian taldeak sortzen, 2002an jaiotakoak alebin mailara iritsi zirenean orduan hasi ziren saskibaloian, sekulako ibilbidea egin dute junior mailako Espainiako txapeldun ere izatera iritsi ziren hainbat jokalarirekin, orduan Araskirekin hitzordua edo hitzarmena eginda barkatu, eta esandakoa, senior mailan talderik ez zuten, orain eurak iritsi dira senior maila horretara, eurak dira orain atzekoendako gaztetxoendako erreferente, eta Arrik berak nabarmendu du segituan konturatu zirela, bai Arrasaten eta baita Bailaran ere, harrobia dagoela emakumezkoen saskibaloia sustatzeko. Ikusi ginen, bai Arrasaten eta bai Bailar osoan, nesken saskibaloia kriston potentziala zaukola, eta bide hortan jarraitu du, entrenamenduekin, teknifikazioekin, laguntza pilo batekin jendian konpromesuakin, entrenatzailea, gurasoak, horren ibilbidea eta horren fruitua hau izen da. Bistan da, Xabi, alako lorpenak ez direla kasualitatez lortzen. Hori da, urtetako lana dago atzean, horixe da danak nabarmendu zutena, izan be, kontuan hartu behar dugu, talde honek urte bakarra egin duela bigarren nazional mailan, duela 2 urte sortu zutela senior mailako taldea eta konturatu orduko lehenengo mailaraino iritsi dira. Ez dakit guretan, gure bariko, baina lortu du. Nik uste dut hori izala bai helburuetako bat. Azkenean emakumezko saskibaloian erreferente bat egotia ontxeko klubian, eta hortik aurrera atiak zabaltzea eta bai Gipuzkoa mailan bai erreferente izatea, emakumezko saskibaloia bentsat ontxekua. Eta guretzako erronka bat zen referente moduan hastea senior mailako nesken talde batekin. Eta segaitek ez bigarren mailan, pentsetan ginen, maila hori
bageneukala jolasteko. Estrena pentsetan zen, lehenengo urtean ja maila igotzea. Bada, lortu dute lehenengo mailara igotzea, eta hurrengo galdera hauxe, eta datorren urtean zer? Bueno, datorren urtean bide barreinetik jarraitu gu. Bai, hori da, lan hona itxia ja hasieratik. Baina, hori, azkenien udan jarraituko prestatzen gure jokua eta dana, eta hori, batez disfrutatzera horreko urtea bai. Egiz eta salto handiz edala. Lehenengo maila batera igotzea, gure esan gazela profesionaltasun antesala baten. Eta, presupuestoak be handizek die. Eta gure moduko klub batentzako kristona izango da taldia ateratzea lehenengo mailan. Intentzioa da ateratzea eta taldearen nukleo hori mantentzea eta alik eta aurre denboraldi honena egin. Eta logoko partidua bai poltsikora eramatia eta ber zelan doian, porque bai, ni aurreko urtean bai ezaten otzun, ez dakit ze, gertako dan, porque gare talde berrixa, mai honetan inoiz ez dugu jolastu inork, taldeko inork, eta ezakegun norazko bidia fango zen gure taldia, eta goranzkoa egin dugu, eta hemendik alik eta goren, fatia. Eta alde horretatik, Harrik hurrengo hausnarketa ere egin du ze garrantzitsua den Bailara mailan markatu indarrak batzea. Nik uste dut Bailarako arrobiak eta batez be nesken saskibaloiak behar dauela ikuspegi hori, ez? Danok gure klubean edo bakarrik bakoitzak bere plaza barruan beritzen badau, ez dau laguntzen asko nesken saskibaloiari sustatzen. Eta danon indarrak batzen buz, nik uste dut nesken saskibaloientzako onuragarri izango dela. Ze olako Bailara baten, ez da inoz be nesken saskibaloi talde referente bat egon, olako maila baten. Eta oin ja, lehenengo maila nazional baten talde bat eukitzea neskatila askontzako ikusian moduan gainea, ja, bigarren maila baten jokalari hauek erreferente bihurtu die. Eta denbora tarte txiki baten, eta ikusia zelako ilusioa piztu da bien neskatila eta ume askotan, ze joku ikusgarrien jauri bai, eta taldeak transmitu egin dauena da hori ilusio hori, eta lan hori, eta ikuspegi orokor hori, ez? Orduen, gure intentzioa da hori mantentzea, eta segaitik ez, aldan einean, danon artien, Bailarako klubaren artien, zer politia sortzea, ez? Orduen, hortik jarraituko. Eta Ane Arrillaga bera da, adibide ona, Ane ez da ointzeko arrobiko jokalaria, Eskoriatzako arrobiko jokalaria da, iaz etorri zen Arrasatera eta hoxe da galdetu dioguna. Zer topatu dozu, Iturripen? Egisa izan da urte bat oso politxa, ze azkenen hori natorren beste talde batetik, eta pentsetan hauen zailagoa izango zela ez, azkenien beste pertsona batzukin jolaztia, ez azkenien jolazak beti ezberdinak, baina izan da urte bat super politxa eta taldekide bai bikainekin. Xabi, gure aldetik zorionak taldeari eta zorionak klub osoari. Hori da, datorren urtean, urte politxa eukiko dugu, bestiak beste hortzen izango ditugu saskibaloi bi erreferente nagusi Bailaran, batetik gizonezkoak EBA kategorian egongo dielako, eta baitxa emakumezkoak be lehenengo mailan egongo dielako, horren bestez, foku eukiko dugu ontsa saskibaloi taldean, kontuan hartuta, Bergaran, Eskoriatzan, Oñatin ere taldeak ditugula. Oso ondo, mila esker, Xabi. Gero arte. Aio.